Ba, bueno, izan zen karrera bukau, eta galdera hori da ez dakizula zein bizitzakin, lana bilau, eta, bueno, ba, justo pasazitzen burutik Nepalea jutea, liburuten irakurri non liburu bat Nepali buruzkoa, eta nola mendizalean aizen eta, eta, bueno, viajatza eta gustatzen zaidan, ba, erabak ikon jutea, hilu jabete, eta nola nahi non, ba, kulturan, integrau, turista modun viajadorez nahi nun sartu kulturan, ba, kultuzean, ONG batekin jutea. Eta, bueno, ba, ONG bilasin nintzen, eta hasi eran kriston txaskoa, porque, bueno, goita mar bat ONG bilatu nintun, denak zian kriston negozio, que, bueno, empresa, que, burokrazia pila batekin, eta, bueno, ba, azkenen ja desesperau da nola, aurkitu nuen ONG hau, Bihiman Nepal, oso txikia dela, nirekin hiru pertsona ginen lanen, eta, bueno, ba, txikia izan da, ba, da zuzenagoa, ez, osea, hiru pertsona ginen, eritzik bestena bezala kontatzen zon, eta zuzena zan, lau ez dezu benga, bihar guaz solukun bura, eta bihar bertan zaude. Eta, bueno, baita da txikia izan da, ba, bueno, ezin ditzazkizu gauza handirikin, gauza txikik ite dituzu, indako gauzik handiena izan zen ura eramatea, amarretxetara, kanalizazio bat ingenuen, eta, bueno, berez kanalizazio oso simplea, baina han kriston zaila dena, zeren, bueno, orografia kriston faldapatxua da, eta baitare materialak porteatu egin bardia bertara, hiru eguneko bibilaldia dago, orduan porteadorek hartu, materiala eraman, 2 kilometroko distantzia zeon iturri burutik etxeetara, eta gero aparte, ba, bueno, sustraia, karria, ba, 2 kilometro zian azkenen 4 kilometroko tuberia behar zan, eta, bueno, egin genuen pixka bat diseinua, nikronan ingenieritza ikasi eten, ba, bueno, ba, hor banekin zerbait, eta genuen diseinua, genuen proiektu formal bat, itxugera bera formala dana, eta aurrekontua erten zen, 5.000 euroko aurrekontua, kriston garestia. Diru asko da, eta hori denbate bokin lortzea, ba, bi urte, hiru urte behar dituzu lasai. Eta gertatu zitzaiguna, ba, bueno, golpe de suerte, ba, Suizako tipo batek daukaen urren presa bat, aberatsa da, eta proiektua ikusi zen, eta esan zuen, venga, ba, emango izuzu 5.000 eurok, de golpe, baina baldintza bakarra zen proiektu hori bere izena jartzea. Eta gu, ba, bueno, flipatzen, jo, 5.000 euroko donazioa, hola, eta esan genion, nabe zu, pik-epik tontorren estatua bat baita jarriko dizu. Eta, bueno, ba, donau zon dirua, eta ja intzan proiektua, xerpek beraiekin dute, ba, porteatu, obra, soldata bat pagau zaie, horregatik garestia zen, eta badukate gura. Amarretxek. Eta horrek dauzten eraginak, ba, pasa bat, ja, porque, karo, bertan urak ematen die higienea, anestia dutxatzen. Ze ur da zua ezkorrin bizi bat limazia bezala, eta ura barren dio lan dago. Ba, baratzarako, edateko ura. Lan hori umeek iten zuten, txegietako umeek. Ba, bera jeitsi, urkubo bat bete, hemen lepotik burutik zintzilikatu, eta gora, egun osoa. Hori nintzeko den denborarik eskolara juteko, eta bere etorkizuna ba, landatzeko nolabait. Eta horrek ematen die, bai, ematen die higienea, ematen die edateko gura, noski, eta ematen die baita aukera umeek eskolara juteko. Cuando piensas que había alguien unas 8 horas de electricidad, había cortes de luz en la capital, entonces tú vas por ahí a las 7 de la tarde, ya lo has convertido, igual pues toca que no hay electricidad, es todo con antorchas, con velas. Esta es la estupa, esto es la estupa de la foto, la estupa del barrio Baura de Kathmandú, ahí vivía yo. Es un hombre que ha vivido toda su vida, así que él realmente sabe conocer las necesidades. Erakusketa dauka dauzkea sei mural, azalpena dauzke mural horiek, ja, ba, bueno, ba, Solukumbun nola konzentratuta, Solukumbu da Everesteko regioa, Sherpak bizidian regioa, ba, nun dagoen geografikoki, Sherpa etniak nundik datorren, beraien bizimodua, beraien erlijioa, eta baita Bihimanekin dago proiektuak. Gai horiek lantzen dira mural horietan, azalpen batzuk dauzkate, eta argazki batzuk, ba, diala masuman, ez dira, bueno, jendea agertzen da. Eta gero dare, ba, 17 argazki, handia kuadro modun, ba, paisaian bakarrik. Eta, bueno, ba, kuadro horiek dare salgai, 25 eurotan, eta diru hori dijo zuzenen dana, ONG-erako. Gero bideo batzu dauzko jarrita, bi bideo eta gero argazki batzu baita ere, telebistan,
lehenengo bideoa da, gura hogan un bideo bat azalduz ONG-a nola dan, ze proiektu egiten dian. Bigarren bideoa berria da, azaltzen dela gehien bat emakumearen egoera, solokunbun eta umeena baita. Eta gero dara, nik eta ditun beste argazki batzuk musikarekin ambientatzeko pixkat. Goaz gure arrotasunarekin hor erakustea edo laguntzea, zeren guk aldugu, bakagu gaztia, bakagu dirua, eta aldi egu lagundu, eta gertatzea nada lautzen dizutela beraiek zuri, zuk beraiek baino. Beraien pentsamoldea, nola hartzen duten bizitza, nola ez didan desesperatzen zeu zer gaizki irten delako, eta guen estresauta bizigea, eta beti kexaka, eta hori ikusita, eta handik gure mundua ikusita, ordun ebaluatu duzu nun bizi garen, eta beste ikuspuntu batetik ikuste duzu, eta niri aportazio horrek nik ez dut zergatik aldatzen hori. Sentitzen, beraiek niri gehiago lagundu ziatela, nik beraiek baino.